Bideo tutorial honetan Gasteizko udalarekin gestio batzuk nola egiten diren ikasiko dugu. Zure mugikorretik deituz edo zure burua identifikatuz. Herritarren laguntzarako 010 edo 945 16 11 telefonoak hainbat zerbitzu eskaintzen dizkizu. Horietako batzuetarako pertsonalki identifikatu behar zara. Adibidez, zergak helbideratzeko, banakako erroldatxardela lortzeko, ordainagiria lortzeko, bideo honetan azalduko dizugu nola egin gestio hori. Horrelako izapideak egiteko, BAK edo BAKU txartela beharko duzu. Hauetariko bat, ez baduzu, kazetagunea duten gizarte etxeetan, San Martin eta San Antonioko herritarri laguntzeko bulegoetan, osasun zentroetan, aldundian eta zuzenean zerbitzuaren bulegoetan eska dezakezu. Zure BAK edo BAKU txartela badaukazu, deitu 010 edo 945 16 11 zenbakira. Azaldu diozu arreta ematen dizun pertsonari zer izapide egin nahi duzun, eta operadore automatiko batengana birbideratuko zaitu. Operadore horrek zure nana edo atzerritarren identifikazio zenbakia idazteko eskatuko dizu, letrarik gabe. Hori egiten duzunean, sistemak zure BAK edo BAKU txartela identifikatuko du eta kode bat bidaliko dizu SMS bidez. Sartu kode hau nanaren atzean. Arreta eman dizun pertsonak zure burua arrakastaz identifikatu duzula baieztatuko dizu eta zuk eskatu diozun kudeaketa egingo du. Dokumentu bat jaso behar baduzu, zure helbide elektronikoa eskatuko dizu, bertara bidali ahal izateko. Hori da dena, eskabidea bete duzu 010 edo 945 16 11 telefonoren bidez. Zerbitzu horri buruzko informazio gehiago nahi baduzu, telefono honetan bertan edo vitoria-gasteiz.org/010 web horrian jaso dezakezu.